ni pertsonalki saiatzen naiz berotzen. Lehenengo kantuetan hotzez egoteko eta bueno, ja irtetzeko hasieratik bero eta ondo. Kontzertuaren arabera gauza ezberdinak, ez? Baina bueno, argi izatea kantuen ordena zein dan eta bueno, dena prest edukitzea, soinu aldetik eta bar. Musikan eta beste eta bestela akatsa altator normalean, Ez bata ez bestea, batez ere adieraztea eta jentea hurbil izatea eta egotea hor guztien artean hartuen bon bat. Bai, oraindik ez gara izan festivaletan eta ez dakit momentu honetan festivaletarako, festivala handietarako moduko talde bat garen, baina areto txikietan beti berotasun hori eskertzen da. Publikoarekiko gertutasun hori eta bueno, nik uste hori dela areto ertain bat edo hori litekeela gure eskala. Bai, nik duela gutxi erosi dut amplifikadore berri bat, eta nahiko gustora nago. Eskuz egindako amplifikadore batzuk dira eta Bartzelonan egiten dituzte, eta oso gustoko soinua dute, bai. Baneikara sortu zen gutxi gora bera duela hiru lau urte hori zango da, ez da? Hiru bat urte da. Bueno, Argibel egua ezagutu nuen lehenengo bateriarekin, ba, iaia kasualitatez beste lagun baten bitartez ezagutzen ginelako. Eta, bueno, horra ziginen apur bat, banik neuzkan ideia batzuk eta mamitzen, eta apurka-apurka ba, forma hartu zuen asuntoak, eta beranduago, baina duela urte terdi inguru edo, Alex López batu zitzaigun, eta bera basuarekin, eta bueno, ja gauzak desente borobildu zirenean, joan den udan grabatu egin genuen diska hementxe bertan, azerian bertan. Aneikarak esan nahi du milaka modu edo era askotara edo, eta guk musika egiteko moduarekin ba, identifikatzeko hori ez, taldearen izen bat bilatzen genuen, aparte ba, badauka fonetik aldetik ere erakargarritasun bat edo hasiera baten igual ez da ulertzen esan nahi duen. Eta guk ere egia esan horrela ulertzen dugu musika, ba, ez dakit modu askotara egiten ditugu gauzak, ez? Ez da gauza lineal bat, nahiz eta ardatz bezala roka egon beti hor erdian nonbait, baina bai, nik uste entzun denetarik egiten dugula eta diskan zehar adibidez entzun daitezke, ba, bueno, iturri ezberdinetatik edan izan dugula, ez? Folketik batzutan, beste batzutan barroketik progresiboago edo batzutan poperoago ere. Ez dago panorama. Ez dago panorama, hori da. Aldatu egin da panorama, ez dakit. Diskak gaur egun ez dira saltzen, ez ditugu erosten. Erosten ditugu, nik bintzat nuiz benka erosten dut diskaren bat, ez baina orokorrean ez dira diskak saltzen eta erosten. Orduan ikuste ba, ez dakit, igual single erantza jodu gehiago, edo bueno, saltzen dena ekoiztu behar da, azkenean betiko industria bat mantendu behar dalako, ez? Baina ez dakit, nik uste kalitate aldetik eta horrek ez dukentzen kalitatezko bandak egotea eta egon badaude Euskal Herrian zein Euskal Herriko kanpora. Bai, nik zegoetzen nuen zea crowdfundinga edo bueno, olako ekintzak. Nire ustez interesgarriak dira, baina bueno, egia da ba, zaila dela ba, igual jendea erakartzea. Edo, bueno, nik hasiera batean uste nuen errazago izango zela, baina ba, diru laguntzak edo bueno, laguntzak izan ditugu proiektuan, baina ni pertsonalki espero nuen baino gutxiago. Nola edo ala lortu genuen, biltzea gutxienekoa, eta bueno, egia esan ba aukera hon bat, ez? Horako ikusentzunezko, kalitatezko material bat izateko, ba, oso modu lortzeko nahiko modu errazean, oso eskuragarria. Orduan nik uste ekimena oso positibo, alde horretatik, batez ere. Apa, Baneikara gara, Baneikara taldea, Bilbo ingurukoa eta agur bat, Estereozonako jente guztiari.